Kaixo, ikasturtea bukatzear dago eta datorren ikasturtean beste eskola batera joango naiz. Jakinduria ez galtzeko eta eskola honetan sortu dudan materiala eskola honetan geratzeko, sortu dudan materialaren jabetza eskolari eman behar diot. Nola egiten da hori? Begira, sortu duzun materiala karpeta batean, adibidez, hemen. Eta karpeta hau geratuko da eskola honetan, aurtengo eskolan. Edukiaren jabetza eskolari emateko, partekatu kontu generiko batekin, adibidez, mintegi buruarekin. Eta emaiozu editatzeko baimena, ze hasieran jabetza ezin diozu eman zuzen. Orain, sakatu aurreratuak. Orain, sakatu bidali. Mintegi burua agertzen da hemen, eta mintegi buruari, edo zikloko arduradunari, edo talde bati, emaiozu jabetza. Orain, mintegi burua jabea da. Gorde aldaketak, bai, eginda, eta orain, mintegi buruak izango du bere unitatean karpeta hau. Nik ezabatzen badut, edo nik mugitzen badut, edo eramaten badut beste leku batera, mintegi buruak jarraitzen du izaten karpeta hori. Beraz, jakinduria, hau da, nik sortutako materiala ez da galtzen. Eraman dezaket bai, beste eskola batera, baina aurtengo eskolan ere geratuko da. Eskerrik asko, agur!